Eta etxen gordeneiko baginu hori? Etxen gordene izan ezkero, hori beti jakin kontu ontzen jongo dala. Euskailan daukagunean ontzen. Baina hor garrantzitsua da, film transparentiakin ero, ondo bilduta eukitia, oza, oxigeno gutxi, ero beste, izaten badu olako, nola da, gaiu hauek... Utxean untziratzekoa. Untziratzekoa. Horrekin. Guk etxen inizan dudunen nola, eta zuk esan dakoa, etxeko gazta ere bai gogortzen di joana edo, beti trapu busti batekin bilduta edo. Aritzek esan zian, honen adala gazta gortetzeko, taper batean, ogi pusketa batekin. Bez? Bia, guaine. Bai, ogi pusketa batekin. Txorineko trukoa. Ogi hori ez da jan behar gero, eh? Ogi eda, arek, jaten, ematen dira, zetasuna eta behar dona, eta ogi hori lehortzen juten da, baina gazta ondo mantetzen dut. Aha.